Nire zatia pixkat oraingoan izango da, hori maskulinitatea eta kartzelaren inguruan hitz egingo dut. Saiatuko gara pixkat parte hartzailea egiten, orduan moztu nahi duzuenean, ez dugu itxarongo bukaerara arte. Baten bat hemen bada gizona eta kartzelatik pasatutakoa, orduan zerbait ezan behar baldin badu, moztu ere. Eta besteak ere bai, esan dut, nik maskulinitateaz eta kartzelaz hitz egiten dut, baina edozein momentutan moztu eta hola. Nirean ere imaginarioen inguruko hausnarketa batzuk egin nahi nituen, baina ja denak eginda daude, orduan ez dakit merezi duen berriro horrekin sartzea. Bai gustatuko litzaidake hasteko ariketatxo txiki eta azkar bat egitea. Ez dakit ezagutzen duzuen ariketa hori esaten duena ez imaginatu elefante larrosa bat. Eta denak ari gara ja imaginatzen elefante larrosa, ezta? Bale, ba ez imaginatu gudari bat, ez imaginatu euskal borrokalari bat. Bale. Zenbatetan imaginatu dugu hemengo denon artean, gudari hori emakume bezala, altza eskuak. Bale, zahar bezala, elbarritu bezala. Bale. Hori da imaginarioa. Horretaz ari gara, euskal imaginarioa ari garenean eta borrokan imaginarioa ari garenean. Hitz egiten dugunean eusko gudarietaz, hitz egiten dugunean euskal borrokalarietaz, inoiz ez dugu imaginatzen, eta hemen gela honetan ni pentsatzen nuen eskuren bat altzatuko zala. Gatozelako pixkat en este rollo, eta badakigulako zertara gatozen, baina euskal borrokalarietaz hitz egiten dugunean, bai, pentsatzen nuen ariketa gaizkiatarako zitzaidala, horretarako prest nentorren. Horietaz hitz egiten ari garenean, imaginatzen duguna da mutil, gazte, lerden, menditik korrika, fusil bat eskuan daukala. Hori da euskal borrokalariaren imaginarioan daukagun pertsonai mitologiko hori. Gehienetan existitzen ez den pertsonai mitologikoa ere. Lan honen aurrekari bezala edo zergatik lan hau, Bartzelonako Unibertsitate Autonomorako egindako lan bat da, nire masterreko lana da, trabajo final de master edo hori deitzen den hori da lan hau. Aurretik UPV-en gradu amaierako lan bezala, egin nuen beste bat, zala militantzia, ezker abertzaleko militantzia eta maskulinitateen inguruko beste lehen bat. Horrekin iaz engainatu ninduten bi neska marabilloso hauek, dinamizatzeko Iruñan lehen esan dugun 0. urratz hori hausnarketa feminista hauetan, haien artean Oier zegoen dinamizatu behar nuen mahai inguruan, beste kartzelatik pasatutako beste mutil batzuekin. Eta hor konturatu ginen beharrezkoa zela olako hausnarketa bat egitea. Ez zegoela Euskal Herrian olako hausnarketarik eginda, eta imaginarioan pentsatzen dugunean, eta kartzelatik pasatzen diren gizon horietaz pentsatzen dugunean, topatzen dugu imaginarioa hori dela. Gudaria baldin bada bat, eta kartzelan amaitzen duen jende hori, gudariak baldin badia, kartzelan dagoen jende hori ere, horrelako imaginario baten barruan kokatzen dugu. Mutil, gazte, lerden, hori da gure kartzelan dauden gure preso politiko horiek. Eta kartzelak gero eta zaharragoak dira, gero eta militante zaharragoak ditugu, oso egoera larrietan dauden militante gaixo, elbarritu, ez dakit zer ditugu kartzeletan, eta horien inguruan gutxitan pentsatzen dugu, edo gutxitan daukagu jende hori buruan. Orduan, hori dira pixkat aurrekariak, ikusten genuen beharrezkoa zala beste maskulinitate eredu batzuetaz hitz egitea, baita kartzelan ere, eta horretara zetorren. Orduan, helburuak ziren pixka bat hori. Alde batetikan, euskal preso politikoen kolektiboa bera ikertzea maskulinitatearen eremutik eta iruditegi guzti horretatik. Gudariaren irudia ere berdefinitze bat ematea, eta horren hausnarketan sakontzea pixka bat, eusko gudari bat zer denaren iruditegi guzti horretan. Eta gero, ezker abertzaleak ematen ari den prozesu feminista guzti horretan eta etorkizunean sakondu beharko duen prozesu feminista guzti horretan ematea, sartzelada batzuk ematea ere, barruan ditugun, kartzelan ditugun militanteak
zenolako prozesuak eman behar dituzte bide horretan. Eta horrekin batera laguntzea ere, edo saiatzea, EPPKak berak olako hausnarketa bat bideratu dezan, maskulinitateen inguruko hausnarketa txiki bat, eta feminismoan urrats batzuk emateko euskal preso politikoen kolektiboan. Horretarako, lan hau egiteko, marroi ederra daukagu, bai. Aurpegiak dena esaten dute, ez? Daukagu pototxo guapo bat mai gainean. Baina, bueno, zeo zer egin beharko da guzti honetan ere. Horretarako, hainbat pertsona elkartu genituen, EPPKako kideak izandako 6 gizon elkartu genituen, adin ezberdinetakoak, ibilbide politiko ezberdinetakoak eta barruan ere urte ezberdinak emandakoak, bai Espainiako kartzeletan, bai Frantziako kartzeletan, baita munduan zehar izan ditugun beste kartzela askotakoak ere. Eta pixkat zen, 6 pertsona horiekin elkarrizketa batzuk egin eta hortikan zer atera ziteken edo ze hausnarketa atera zitezken ikustea. Pertsona horiek ziren kolektiboan eta Eusko Gudariaren iruditegi horretan sartzen ez ziren pertsona batzuk. Edo behintzat, pixka bat baldin bada ere, hortikan pixkat aldentzen zirenak. Ze oso zaila da ere topatzea hor sartzen ez diren 6 gudari gurean. Baina bai, pixkat hortikan ateratzen ziren 6 pertsona. Orduan dira, kolektiboan minoria bat. Eta minoria horretatik egin nahi genuen lan. Hor, gai ezberdinak atera egin zeren, hemen egingo dut ridikulet erraldoi bat, elkarrizketa hauek edo eztabaida hauek euskaraz izan ziren, nik nire lana gaztelaniaz idatzi dut, eta beraz itzuli bai izan nuen pertsona hauek esandako esaldiak, eta honean ekarri dut bakarrik gaztelaniazko bertsioa. Orduan, egingo dut ridikuletza handiena, ze nik elkarrizketa hauek euskaraz ditut, baina ekarriko ditut haien esaldiak, ekarriko ditut gaztelaniara itzulita. Orduan, pixkat momentu batzuetan ere, igual pixkat arraro gelditu daitezke gauza batzuk, nik itzulitakoak direlako, eta euskaraz ez da nahi oso ondo moldatzen, gaztelaniaz ere ez, orduan, gauza hauek ditugu, hainbat hizkuntz buruan ditugun hauek. Gaietan, gai ezberdinak atera ziren, orduan niri gustatuko litzaidakena da, nik hainbeste hitz egin beharrean, haiei hitza ematea. Orduan, gaiak zerrendatzen joango naiz eta esaldi batzuk botatzen, eta bai gustatuko litzaidake gai bakoitzean, pixkat norbaitek zerbait esan behar baldin badu edo, hor dauka aukera esateko, hau edo bestea, edo ze pentsatzen dugun, edo ze bizipen ditugun, hemen gauden pertsonak mundu honetan hurbilak gara, ezagutzen ditugu preso politikoak, preso egondakoak gara, errepresioa gogorre join digu guri ere, ezagutzen dugu errealitate hau, eta orduan bakoitzak gure esperientziatik ere asko konpartitu dezakegu. Lehenengo gai holan nagusi bat ateratzen zana zen, denboraren gaia. Ez dut ezan, artikuluak beste gauza batzuen artean, gaztelaniaz idatzita dagoela Kolonbiako aldizkari batetan argitaratu nahi dudan artikulu zientifiko bat delako. Orduan, lanaren erdia da azaltzen, holan, basikito, zer dea euskal gatazka. Orduan, guzti hori saiatuko naiz saltatzen ez delako beharrezkoa hemen olakoetan sartzea. Baina, bai, lanaren zati majo bat, 14. horri arte, euskal gatazka zer den azaltzen saiatzen naiz, zailtasun handiekin. Orduan, lehenengo gaia da, gai holan potentea da denboraren gaia. Eta horre hitz egiten da, ez dela berdin bizitzen denbora asko barruan eman behar dituen pertsona batek, edo denbora oso gutxi barruan eman behar duen pertsona batek, ez duela berdin bizitzen denbora. Orduan, horre talde eztabaida horretan, zegoen jendea prebentibon egondakoa, urte bat, 2 urte, eta kaleratetakoak, eta zegoen jendea 21 urte eta gehiago espetxean eman dituena. Orduan, zer ezberdin bizi den denbora, pertsona batek badakiena, prebentibon dagoena, eta gainera badakiena bere kondena askoz jota, 6 urtetako kondena bat izango da, por pertenencia a organización terrorista eta hortikan kalera,
edo pertsona batek badakiena bizitza osoa emango duela kartzela baten barruan eta amnistiaren egunaren zain egon dela 21 urtez, ez? Orduan ezberdin bizi diren denborak. Orduan adibidez, esaten dute olako zerbait, gaztelaniaz. Entre los presos, tanto entre nosotros como entre los sociales, se nota mucho quiénes están en preventivo y quiénes condenados, quiénes a poco tiempo y quiénes a condenas muy largas. Quien lleva en la cárcel mucho tiempo o quien la tiene en la cabeza puesta ya en pasar unos años encerrado, tiene otra manera de vivir, más tranquila. Es como una carrera, hay quien la plantea en un sprint y hay quien corre un maratón. El planteamiento no es el mismo. Orduan, honetaz ere hitz egiten zuten borrokari begira ere. Ez? Igual denbora labur batetarako sartzen zen jende bat, momentu oro dago, kaleko dinamika horrekin, gainera, garai bateko presoak dira, orduan, dinamika horrekin, orain planto, orain goze greba, orain ezakitzer, orain txapeo, orain ezakitzer, eta urte asko daramatenak barruan eta guzti hori ja askotan egin dutenak eta mitarta ezagutzen dutenak edo isolamendu ezagutzen dutenak eta ezakitzer, daude beste planteamendu, beste borroka planteamendu batzuk egiten. Eta horretaz ere hitz egiten zen. Hitz egiten zen Espainiako komunikabide demokratikoetan hitz egiten denean de los duros y los blandos. Hitz egiten zen que muchas veces los duros no son los duros y los blandos no son los blandos. Askotan ere honek pisu handia daukala, baten bat durua izateko eta beste bat blandoa izateko, eta hor, zenolako dikotomiak sortzen dizkigun etzaiak, eta zenolako dikotomiak hartzen ditugun guk ere borroka moldetaz hitz egiteko. Ez dakit zerbait komentatu nahi dugun. Igual galdera, denbora zintiterakoan, esan dike, la sozietatearen egitapen konzentratua eta sozietatearen ematen direnez, boterean emanez, zera konzentratua eta denboraren igarotzea gizontasunaren ikuspegitik edo ez dakit eta genero rola zelan denbora garatzen dira, ez dakitea ezberdin bizitzen dikan, eta emakumeen artean, emakume izan denboraren igarotzea, funtzio eslitzen genero hori eslitzen zizkion funtzioak dira eta ezberdin sufrituko gara da. Badago ja, espetxe esperientzia denez, Ez dakit zuek, hemen badauze dute emakume batzuk espetxean eta egon zaretenak, ez dakit. Uste dut hor zupekatu duzun faktore, amatasuna eta aitatasunarena dela gako nagusitako bat. Eta aitatasun fasean egon daitezken gizonek ez dutela arazorik planteatuko edo arazorik biziko. Komila guztien artean, baina bereien aitatasunarekiko arroza zailako pasatuko, segurazki kanpoan harreman bat izango dutelako, hori guztia eukiako dutena eta emakumeen kasuan oso bortizki bizi den egoera bat izaten da, amatasunaren espetxe. Aurrera, beste gai bat ere ateratzen zana, pixkat hitz egin da maskulinitatearen eraikuntzaz, hori da, lanaren teoria da, maskulinitatea eta feminitatea eraikitzen direla, eta eraikuntza sozialak direla, eta ez dagoela, inorrez dela gizon edo emakume jaiotzen, baizik eta horretan bihurtzen garela denborarekin, ez? Eta hor ere, agertzen da, geneukan partaide bat gutxi hitz egiten zuena, baina hitz egiten zuenean, uste dut bere interbentzio guztiak hemen jasota daudela, gutxi hitz egiten zuen, baina hitz egiten zuenean zapa egiten zuen, eta berak dauka esaldi bat,
niretzat potentea dena maskulinitatearen eraikuntza horretan eta kartzelan apurtzearen, pertsona bezala apurtzearen kontuarekin. Ez, eta esaten du. Bueno, yo creo que la masculinidad es una construcción social, cultural. No nacemos hombres o mujeres, nos creamos como tal. Yo en prisión me he roto como persona y te tienes que volver a construir. Y te construyes ya en otros parámetros. Las cosas están cambiando, pero en mi época se realizaba una construcción muy masculina. Las personas mejoran mezclando cosas de las mujeres y los hombres. En la unión se encuentra una armonía. Ez, pixkat ideia horrekin kartzelak ere apurtzen duela, hau da pertsona bat, 20 piko urte espetxean eman dituena eta oso egoera eskasetan ere. Ez, eta aipatzen zuen hori, espetxetan pertsona bezala askotan apurtzen zarela. Gero ere badauka beste esaldi bat, hori ez dut apuntauta zerroitan dagoen, baina badauka beste esaldi bat, esaten duena olako zerbait, borrokaldi momentu batetan ere, apurtzen ari zaren momentu batetan, zenolako garrantzia daukan 10 minutuko bizitatxo bat zenideekin, ikusi, besarkada bat eman, eta berriro borroka horretara bueltatu ahal izateko, ez? Osea, pertsona hauek apurtzen direnean eta espetxean aukera handiak daude, beste gauza batzuen artean ere, aukera handiak daudelako pentsatzeko, kalean igual ez dugu denbora askorik izaten pentsatzeko, eta espetxean dago beste lasaitasun bat, esango genuke, lasaitasun uste dut ez dela hitza. Baina bai, ez, horre ematen duela hausnartzeko eta apurtzeko. Eta honek aipatzen zuen hori, apurtu eta berriro eraiki. Eta eraikitze horretan nahi dugun bezala eraiki gaitezke. Eta hori ditzen zait oso ideia potentea. Hausnartzen duzunean eta kontziente zarenean eraikitzen ari zarela. Zure burua eraikitzen ari zarela, aukera daukazu, zure buru hori beste era batez eraikitzeko. Eta hemen aipatzen da hori. Pertsona honek ere esaten du bera gaztea zenean, amarekin eta kortinak, da anekdota tonto bat igual, ez? Baina kortinak jarri behar zituela amak, ez, gaztea zenean ez, kartzelatik atera eta gero ja, gizonak urte batzuk ditu, amak batzuk gehiago. Eta amak ezin zituela kortinak jarri ja, sartuta zegoelako eta zuelako indarrik kortinak jartzeko, eta berak laguntzera joaten zenean amak esaten ziola, no, si eso es cosa de mujeres. Horretan ez hartu zu, kortinak nire gauza dia. Eta honek aipatzen du, anekdota hori ere, aipatzen du momentu batetan, gure garaian oso gizon hesitu ginen, oso gizon sortu ginen, baina orain badaukagu aukera, apurketa horien ondorioz eta hausnarketa feminista bat egin eta gero, badaukagu aukera berriro bestera batez eraikitzeko, ez? Hori, iruditzen zait, laneko ideia importante bat ere badela. Romperse hori asko erabiltzen da tortura esperientzia. Deskribatzen dituzte edo deskribatu dituzue zer da hori? Ez da deskribatzen. Kasu honetan daukago lotuta gizon-tasunarekin, zaudutzen teknologia da, baina iruditzen zait, hitz hori oso importantea dela Euskal Herrian, baina iruditzen zait pizkat polisemikoa dela. Nik entzuten diodanean jendeari, batzutan zertaz hitz egiten egongo da, jarri nahi nuen normal gainean, agian hori deskribatu behar dugu zer da apurtzea. Izan nahi beti, osasun eta garekin lotu alda batzutan, baina beste gauza batzuk, nire apuntak. Bai, arrazoia duzu mailutz, eta gainera egia da torturan asko erabiltzen dela, no? El momento en el que rompí, edo el momento en el que torturatik pasatu den jendea momentu hori ere deskribatzen du askotan, ez? Behintzat buruan orain testigantza batzuk etortzen zaizkit eta horako testigantzak dira, ez que hubo un momento, ez dakit zer, eta que rompí. Eta bai, kasu honetan, romper hori era positibo batetan edo aipatzen du, romper bera ez, baina ematen ditzu aukera gero eraikitzeko zerbait berria, eta hori positibo bezala markatzen du, baina bai egia da, askotan romper hori psikologikoki ere, ez, dela momentua destrukzion total.
Eta hori ere potentea da. Honekin batera, gizon eraikuntza guzti honekin ere, pertsona berdinak esaten du. Nosotros hemos vivido una guerra de baja intensidad, muy civilina. No ha sido una guerra abierta, pero en esas condiciones también las personas se hacen duras, se cierran. Eta hor berriro dator, gizontasunaren eraikuntza hori euskal borrokalariaren imaginarioaren partetik. Hemen behar izan dira gudariak. Eta gudariak behar izan dira eta erakundean militatzeko, baina gudariak behar izan dira gazte mugimenduan militatzeko, gudariak behar izan dira etxeraten militatzeko, eta gudariak izan behar dira, herri honek gudariak eraiki ditu, behin eta berriz. Eta gudari batzuk eramaten zituztenean beste batzuk jartzen ziren. Baina iruditegi guzti hori, gudariaren iruditegi guzti hori oso presente dago momentu oro. Eta, gerra batetan ezi izan garenok, eta denak ezi izan gara gerra batetan, hemen gauden guztiok ezi izan gara gerra batetan, asko gogortzeko eta aukera ere izan badugu eta horrela eraikiak izan gara. Sentimenduen errepresio konstante batetan eta gudariaren iruditegi guzti horrekin. Orduan, pertsona honek hala saltzen du bai. Maskulinitatea eraikitzeko ere eta beste modelo batzuk eraikitzeko ere beste formula bat ere badago. Eta esaldi hau ere niri bereziki gustatzen zait. Eta da maskulinitatea eraikitzea beste maskulinitate batzuen kontrakotasunean. Eta hemen elkarrizketatu genuen gazte batek esaten du. Visto el modelo de los carceleros, incluso de los propios presos sociales también, yo tenía la necesidad de colocar mi propio modelo de masculinidad. Yo no soy así, ese no es mi modelo y no quiero que lo sea. Ver que justo quien está en confrontación conmigo también tiene un modelo que no me agrada, me reforzaba en lo mío. Oponerme a su modelo de masculinidad para mí era mi pequeña revolución. Pixkat kartzelan ere, ja sartzen den pertsona bat pixkat hausnarketa feminista hori egiten hasia dena edo maskulinitatearen guzti horretan eroso sentitzen ez dena, ikustea ere aurrean duzun hori eta etzaila dena beste maskulinitate eredu bat daukala, honek aipatzen zituen adibidez, txisteak, bromak, askotan, igual, karteleroak erabiltzen zuen pikerako formula zela, Atletikek atzo galdu egin zuela partidua ez dakitzaren aurka. Bueno, pues muy bien, Atletikek galtzea, pues maravilloso, niri berdin dit, zer egiten duen Atletik. Baina kartzeleroak bai erabiltzen zuela maskulinitatearen joku hori, futbola, irain homofoboak, dakitzer, bere maskulinitatea reafirmatzeko eta etxaila pikatzeko eta dakitzer, eta honek saltzen duena da justo ideia horretan, ez? Zu hitz egin Atletikei buruz, que ni oso pozik bizi nahizu, Atletiken inguruan batilatzen diazun bitartean, aurrera. Beste kontu bat ere kontatzen zuena honek, eta lanean ez da agertzen ezer inkomunikazioaren inguruan ez da ezer agertzen, gazte honek ere kontatzen du inkomunikatuta zegoela txakur batek bera pikatzeko erabili zuena izan zen esatea bere aita nenaza bat zala eta negarrez joan zela komisaldegira. Eta honek esaten du, joder, pues ojalá, ze gustatuko litzaidake neri ikustean nere aita negarrez komisaldegia etortzen, negarrez bere semearengatik larrituta dagoelako. Eta orduan horrek indarra eman ziola inkomunikazio garaia pasatzeko, ez? Eta esaten zuen, bueno, mientras vuestro vacileo sea ese, ederki. Osa, zuek jarraitu hortik pikatzen, que nion horrez naiz eroriko. Eta horrek indarra eman ziola inkomunikazio garai hori ere pasatzeko. Gero badago beste esaldi bat, honetan, eta gainera horrela deitzen da artikulua deitzen da arranoen arteko kurloi, edo olako zerbait deitzen da, eta badago beste bat ere itzulita, euskaraz askoz politagoa da, baina, bueno, gaztelaniaz daukagu.
Eta hitz egiten du kartzelaz, baina esaldi berdina, pertsona berdina elkarrizketatu nuen iaz ere beste lan batetarako, eta militantziaz ere esaldi berdina erabiltzen du. Eta orduan, iruditzen zait, interesgarria esaldi hori berreskuratzea bietarako, ez? Eta esaten du. Yo me he sentido como un gorrión entre águilas y un águila entre gorriones. Siempre me he sentido así. Somos águilas, hombres muy hegemónicos, preparados para la guerra, hombres en prisión. Pero entre esos otros hombres me sentía como un gorrión, débil, pequeño. Es una contradicción muy grande, es nuestra contradicción. Ez? Gudariaren iruditegi guzti horretan, gudariak arranoaren antza hori hartzen du gurean, ez? Gure herrian gainera arranoak hainbesteko garrantzia hartzen duen ez iruditegian, arranoaren iruditegi hori hartzen du. Baina kurloiarena ere, ez? Zu oso hegemonikoa ez zarenean arranoen artean, kurloia ere sentitzera ailegatu zaitezke, eta kartzelan ere berdina gertatu daiteke, ez? Olako gizon hegemonikoen aurrean, momentu batzuetan oso arrano izango zara, eta gainera aipatzen da beste batzuetan ere, ETAko militantea izatea kartzelan, edo EPPko militantea izatea kartzelan, zenolako estatusa ematen duen beste preso sozial batzuekiko, bebai, armak hartu dituen pertsona bat zarelako, eta imaginario guzti horretan, preso sozialek daukaten imaginario guzti horretan, izugarrizko sarraskiak edo ez dakiz egiteko gaitasuna izan duzulako, orduan hor arranoaren irudia hartzen duzu, baina baita kurloiarena ere ikusterakoan zenolako gorputzak dauden kartzelan eta zenolako gizontasun hegemonikoa dagoen hor. Gero beste gai bat ere aipatzen dena, eta ni harritu ninduena pixka bat, ez delako ni buruan neukana hau egiten hasi baino lehenago, homosexualitatearen gaia da kartzelan. Eta, ni hasi nintzenean honekin, nire buruan zegoena, zan, homosexualitatea kartzelan, nahiko penatua egongo da, nahiko reprimitua sozialki, bai, daukazu imaginario guzti hori dutzarena eta ez dakit zer, baina bai zoazela con el rollo de... Eta hemen justo esaten dena da, ez dela erantzun bortitzik, bortitz fisikorik ikusi homosexualitatearen aurka, pertsona hauek ez dutela ikusi olako erantzun bortitzik kartzelan egon diren bitartean homosexualitatearen aurka. Transexualitateaz ere hitz egiten da momentu baten, eta kartzela uste dut nahiko transexual daudela, behintzat nik inguruan ikusi ahal izan dudanaren nahiko transexualitate maila altua dago kartzeletan, eta horretaz ere hitz egiten da ez dutela ikusi olako erantzun bortitzik emakume edo gizon transexualen aurrean. Eta hori ere, ni harritu ninduen pixka bat. Baina bai esaten da bebai, jartzen da adibidez, yo no he visto nunca reacciones violentas contra la homosexualidad. El entorno es lo violento. Ez dago erantzun bortitzik, baina egoera bera ja bortitza da homosexualitatearen aurka. Eta beste batek erantzuten dio, esaldi honi erantzuten dio eztabaidan. Igual no hay violencia contra los homosexuales, pero en los insultos la homofobia está muy presente. Eta orduan sartu ginen eztabaida horretan, irainak nolakoak dira. Eta irainak gartzelan, gizon gartzeletan, marikona, nenaza, eta gutxi gehiago. Gainera insulto guztiak edo irain guztiak horrek amaitzen dira. Osea da, beti emakumearen paper horretan jartzea iraindua izan behar den hori, eta gainera alik eta homosexualitate edo subalternoaren irudie horretan alik eta min gehien sortzeko. Eta hor, con lo de que el entorno es lo violento, aipatzen da bai, beste batzuk esaten dutenak, azteko, yo no he visto nunca reacciones violentasek, esaten du beste esaldi bat ere, niretzat nahiko adierazgarria dena. Eta hitz egiten du, haiek kartzelan zeudenean, ez dakit, 5-6 pertsona zeuden, horietako 2 homosexualak ziren, euskal preso politikoen barruan, hitz egiten nahi naiz, horietako 2 homosexualak ziren,
eta beste laurak bilera bat egin zuten haiekin kontatu gabe, bi hoiekin kontatu gabe, erabakitzeko zenolako erantzuna emango zuten preso sozial batek haiekin sartuz gero. Eta hau, kide hauek ez zuten jakin ostera arte. Eta momentuan ez zituzten bilera horretara deitu, kolektiboko bilera horretara, erabaki zituzten gauza batzuk haien inguruan, eta gerora enteratu ziren. Eta orduan esaten dute. Los miembros del colectivo de nuestra prisión, sin contar con nosotros, hicieron una reunión en la que decidieron que si alguien se metiese con el otro compañero gay, que claro, honek hitz egiten duena, homosexuala da, baina oso maskulinitate eredu hegemonikotik hitz egiten du. Bestea, el otro compañero gay, ere hemen dagoena, hori ez. Hori maskulinitate ja, bueno, pues la pluma eta gauza hauek, pues ja, ezberdina da, ez? Orduan, beldurra zeukaten beste honekin. Si alguien se metiese con el otro compañero gay, tomarían medidas para defenderlo. Cuando el compañero se enteró, se enfadó mucho. Jamás tuvimos ni un problema. Ez? Baina ja kolektiboak aurretik hartzen ditu neurri batzuk ze gertatuko denaren esperoan. Ez? Eta besteekin kontatu gabe, claro, bi hauekin kontatu gabe. Ero badago beste momentu bat ere honekin, ze claro, honi esaio pluma nabaritzen eta orduan, pues, kartzelan pasatu zen beste era batez, baina badago beste bat, esaldia ere hori ez dut apuntatu, baina esaten duela holako zerbait, behin preso sozial batek komentatu ziola bestearen inguruan. Joder, este pierde mucho aceite, ¿no? Eta orduan honek ere erantzun ziola, joder, y solamente este, ni ere homosexuala, naz. Bueno, ba hor, tipua bestea preso sozial bat zena, hilabete oso batez pasatu zen bestea ebitatzen kartzela barruan. Claro, kartzela barruan, bueno, ni ez dut kartzela bat barrutik ezagutzen, baina imaginatzen dut oso zaila dela pertsona bat ebitatzea kartzela barruan. Bueno, hilabete oso batez pasatu zuela pertsona hau ebitatzen hori esan eta gero. Izugarrizko erlazioa omen zuten ordurako, baina pasatu zuen hilabete oso bat saiatzen hau eskibatzen. Gero hilabetera, hau joan zen eta esan zion, bueno, igual hitz egin beharko genuke honen inguruan, ez? Eta besteak besarkada bat eman zion eta patio ordu guztia eman zuten elkarrekin besotik hartuta paseatzen eta hitz egiten patioan, ez? Eta honek esaten du, jo, besteak konturatu zen, izugarrizko akatsa egin zuela momentu horretan, ni baztertzeagatik eta hilabete oso batez hor izateagatik, bakarrik esan niolako ni ere homosexuala banintzala. Ez, baina, bueno, hori homosexualitatearen ideia guzti hori nola bizitzen den kartzelaren barruan, ez? Horretan ere, pertsona berdina, homosexuala den pertsona hau, baina plumarik gabekoa, badauka momentu bat ere hitz egiten duena bikoteaz. Eta honek kartzelaratu zutenean, justo bikote batekin apurtu berri zuen, eta bikote honek bidali zion eskutitz bat, edo esanez, nahi zuela berarekin paperak egin eta bizi intimoetara joan pertsona hau, mutila, klaro. Pertsona honek erabaki zuena izan zen ezetz. Bere lagun bat sartuko zuela, neska, bizi intimoak egitera. Eta momentuan esaten du, hasiera baten esaten du, baina hori ez nuen egin, ez nuelako homosexual bezala agertu nahi. Eta ratiko batetara esaten du. Bueno, igual bai, nire gurasoek ez ekiten homosexuala nintzala, eta kartzelaren aurrean ere ez nuen aitortu nahi homosexuala nintzela. Ze horrek ere jartzen ninduen beste posizio batetan kartzelaren aurrean. Orduan, pues bueno, aukeratu nuen beste pertsona bat. Partizean jolasteko, bizi intimoetan. Eta orduan, gero, lanean ere hitz egiten da, kartzelako komunikazioen inguruko guzti grabaketa, kontrol sozial eta guzti honen inguruan, ez que ez da inkreiblea, ez que inork ez zuen sinisten ni honen bikotean nintzela. Ze goizetan bera bizi intimoa egitera zetorren, eta arratzaldetan bisita egitera bere bikotearekin. Orduan, klaro, bai, disimulatzen saiatzen ginen. Baina, bueno, pues saia da, eta orduan hori esalten du esaldi baten, ¿no? Cuando me encarcelaron yo no tenía pareja y mi familia no sabía que yo era gay. Y no quería aparecer como gay delante de la prisión. Metía a una amiga a hacer los bises íntimos conmigo como si fuese mi pareja. Eta horretaz hitz egiten du naturaltasun osoz. Besteak, el que tenía pluma,
Honek bai, mutil bat sartu zuen, baina kartzelan ere barruan, saiatzen zen inork ez enteratzen, eta gainera, preso sozialek bizi intimoak zituzten aste barruan, eta preso politikoek aste burutan, eta orduan ez zuten kointziditzen, orduan berarentzat erosoa zen, ze inork ez zuen ikusten. Egun baten, kontatzen du bai, han bizi intimoan zeudela, karteleroari astu zitzaiola ireki behar zietela atea, bakoitza berera bidaltzeko, eta orduan 2 ordu terdiko bis bate izan beharrean, 4-5 ordu eman zituztela bizi intimoan, bikotea eta bera. Atea ireki ziotenean, preso sozial bat zegoela han, pasilloan. Eta, klaro, ikusi zituela, ateratzen zirela biak elkarrekin. Eta orduan pasatu zuela denboraldi bat, pentsatzen, honek zer esango du gero, bazen ezer gertatu. Besteak inoiz ez zuen ezer esan, eta honek betirako izango du, edo hala esaten du, izango du ideia hori de, ez dakit ezen enteratu, ez ninduen ikusi, edo normala iruditu zitzaion, edo zitzaion normala iruditu, baina esan zuen, bueno, pues ya está, muy bien, pues aurrera. Eta honek zegoen ideia horrekin buruan. Ez dakit zer gertatutan guzti honetan. Eta hor ez da egongo preso politiko estatusaren eragina, esan nahi dut, maila baten homosexualidadea martu horretan, maila baten hor beste estatus bat igual. Bai, nik uste dut hor ere estatusarena egon badagoela, preso politikoak ere, lanean agertzen da, baina horretaz gaur ez dute gehiagitzen ingo, baina preso politikoek kartzeletan badaukate estatus bat, indarrez, egunerokotasunaren indarrez lortu egin duten estatus bat daukat, eta horretaz ere hitz egiten da asko, estatusan nola lortu duten euskal preso politikoek, eta zenolako laguntasuna ere ematen duten barruan idazten, hemen izaten da, inkluso kartas de amor, idazten beste preso batzuentzat, eta indarrez lortutako zerbait da, orduan estatus bat ere badute barruan. Orduan errespetu horrek ere igual asko zer ikusia handia izan dezake bai horretan. Hau, ezaten du, inoiz ez duela jakin gero hori ze gertatu zen horrekin. Pertsona berdinak ere kontatzen du, behin bere bikotea igotzen ari zela bizi intimoetara, kartzeleroak atzetikan joan zitzaiola, ze, klaro, denak ari ziren igotzen emakumeak bizi intimoetara. Eta, bera, mutila, eta orduan kartzeleroa atzetikan joan zitzaion korrika, que se ha confundido, que usted es pa' acá. Eta eso, tío, no, yo vengo a visitar a mi compañero que está preso y yo soy su pareja. Orduan, yo no me he confundido, será usted el que... Eta, pues, kontu hauek, gainera kontatzen dituztenak con mucha alegría y mucho buen rollo, baina isladatzen dutela, eredu guzti baten islada ere badirenak. Hitz egiten da bai, sin más, transexualitateaz ere hitz egiten da, lehen esan bezala, eta hor ere eztabaida bat izan zuten, talde eztabaidan eztabaida bat izan zuten, batek esaten zuelako, guk sartu ginenean, bi transexual zeuden, eta jendeak, izugarrizko errespetua zien, oso ondo, eta beste batek erantzuten dio, eta hau ere interesantea da, eta erantzuten dio hau. La transexualidad está permitida, pero solo se adopta claramente roles femeninos. Si es más ambigua, se castiga. Igual patioan emakumeak ikustea, naiz eta emakume transexualak ikustea patioan, preso sozialek errespetatzen duten zerbait izan daiteke, baina emakume horiek oso emakume izango ez balira, igual beste rollo batzuk egongo liratezkela. Hau ere, hipotesi bezala, eta ez dakik oso gertatuko litzateken, baina hor dago. Emakume kartzeletan ere, ni behintzat lagunekin eta hitz egiten, asko, ni daukat lagun bat, sartu zen lehenengo egunean kartzelara, en este llamada que tienen de entrada edo ez dakit zer, gurasoei deitu eta. Pero esto no es una cárcel de mujeres, aquí hay hombres, que yo he visto hombres en esta cárcel. Eta ziren, emakume transexualak edo machito edo emakume hauek, baina lehenengo deian deitu eta esto no es una cárcel de mujeres, yo no sé por qué me han traído a mí aquí. Orduan, guzti emakumeen kartzeletan ere asko ematen den zerbait omen da. Larruan, montzaletan urkidea.
baina nik zezet, gizonena ez dut ezagutu, baina guztuko faktore asko gurutzatzen direla kartzerako matxitoen fenomenoa. Guztut botere harreman ezberdinak bat egiten dutela eta hori guztu direla batzutan estrategiak, resistentziak, eta ez batzutan beharrak, eta ez batzutan boterea beste baten gainean eragiteko dugun beharra ere. Nik uste du, igual, kartzelan guztian zehar, bat ezagutu duzu patio batean matxitoa, pero beste batean bizirauteko patioan, nik uste dut entzen zarela, diagnostiko bat egin bat duzula, guztagati, el patio. Aztertzen dituzu harremanan nola dauden eta zu bizira hon bat duzu. Orduan, bizirauteko hausenan artean dago generoaren kontu hori, lotuta dagoela ere, diruari ere, hau da, bai, uste duela da baita ere, afektivitatari, sexualitatari, beste bat gauzei, eta baita ere, kartzelari eriko, Bintzat, emakume kasuan, matxiteo fenomenoa oso esente konfidezioa bada, ez dakit ez, zora ikusten duzuenik. Bai, baina, egia da kurioso dela, patio ezberdinetan nola errepikatzen diren dinamika ezberdinak. Eta egia da, patio ez gara, nik uste dut ez, dela patioaren irudia hori patio zagarra, zer hor dago dena, ez? Eta bai uste dut daukatela erakarpen sentsazio bat oso handia, nik behintzaraten matxito digo, nokain erakarpen bat ketikagaz. Zergatik, boterea horrezkatzen zutelako, neurrindu batean, matxito bat iristen zenean modulo batetara, puto revuelo. Eta guan jende, bai, emakume gehienak eraldatzen zituen ordura arteko monotonia eta jarrera pixkaia estabilizatu guztiak. Eta batean zen kriston egoera berezia eta orduan batean sortzen lehiatzea matxitorren lesioagatik eta orduan jendea gesten zen con sus mejores galas, eta orduan gesten zen harta un rollo de seducción, eta eraldatzen zuen dena, ez? Baina egia da, boterearen ikusten matxitoak batean zeukala zentralidade bat oso handia. Eta zeukan gaitasuna guztia jartzeko bere bete, ez? Eta ez dela bakarrik exekuzioa, eta ere, arropa garbitu, arropa garbitu, telefono txartelak eman, dirula lortu, seduzio horretan, lanpanak eta horiek, oso... Baina bere kasuan oso desberdina, emakumezkoen espetxe baten zer rola zenbat matxito zagoazan, edo emakumezkoen modulo baten egon arzidanak, zirela, zuk esan duzuna ez, topatzen duzuna patio baten matxito bakera gotetzen, edo horrengo espetxean topatzen duzu berakin, eta duka beste rola erabateko. Eta horra adibidez, emakumezkoen arteko bikoteak eta badauz, matxito ez dago presente, rola hori ez dago presente, emakumezkoen espetxe baten bai. Nik adibidez horare oso ezberdina dela homosexualitatea hitz egiten baldin badugu gizonezko espetxe bat edo emakumezko espetxe batean. Gizonezko espetxe batean ikustu transexualitateeko daukatela harrera hon bat, sexu praktikak haiekin egiteko zilegitasun bat edo lortzen dutelako gizonezkoek, baina inondik inora ez dutena egingo feminidade rola ez daukan sexu organo maskulino dituen norbaitekin, ez? Eta emakumezkoen kasuan ordea bai ematen direla harreman lesbiko askoz gehiago, eta bero ere jasorik ez sexualitate harreman sexualetan, baizik eta afektibidade erakustaldietan niri, komentatu izan didatenagatik, neskak berein artean kontaktu, lazkan, musu, besarkada, etengabea egon daitekela
emakumezko espetxe batean, eta gizonezkoek ez daukatela hori, nahiz eta gero kalean, mimoso izan, eta nio goratzen naiz, batek esan ziala, neska batek. Jo, eske nire kezkarnia zen, nirekin batera txilotu zuten nire lagun mutil hau, nola gongo zen pasatzen, eta nola asetuko zituen bere behar horiek zen, kontratzen zen berat, zegoela murauzian lagunen gainean, lastanak, bestea, eta nola gongo da pasatzen hau, eta idazten ziola, nola egiten duzu, eta ez da egiten, ez dago musu besarkada, mucho, helduko zaitut horrela patetik pasatzeko, baina ez, eta, bueno, lastan horiek sexualitatea ere erakusteko beste modu ere oso ezberdina dela espetxeatean da beste martean. Eta kuriosoa da, kanpoan batzutan zutetzeukat kontrakoa, baina homosexualitate femeninoa okerrago ikusia dago maskulinoa baino, transexualitatea, eta hor bai ez esaten zen espetxa da kondensazio bat, baina justo kasu honetan uste dut dela apurtzeko momentua gizartearen eredua. También nos tocamos entre hermanos, ¿no? O sea, disfrazauta, praktika homosexualak matematikariak botere ikuspegitik, bortxaketaren ikuspegitik, eta igual bai, hori praktika homosexualak ez, hori naiz marikoia, ez, hori sometitu beste personaliaz. Bai, praktika txuskero bidez, hanetasun fraternitatearen ikuspegitik, eta bestea da botere esartze ikuspegitik ez. Nik baneukan duda planteatzeko homosexualidadearen gaiarekin emakumean, asko edo, baina batzuek bai nola kartzelan ez dakiten ditza deskubritu edo baina bai igual aurretik harremanetan oso eskola bakarrik izaten dutela eta kartzelan zikirela harreman lesbianoekin edo eta duda ematen du hitz egin duzunean homosexualidadean hitz egin duzuela dela homosexualidade bat kasi aurretik zekarren dena ja, kanpotik zekarren aia barruan oietak ere bai patzazun horrekin, ez? Emakumeekin ez dela gertatzen alden hori harremanen homosexualak ere abiatzen dituzela gizonen artean edo igual bai baina tabu bat da edo segurak edo ez diotelako permititzen benen puntuei hori Guk gure kasuan, pertsona talde eztabaida hauetan egon zirenak homosexualitate hori aurrez, ez? Zaten zuen. Olako kasuak dira. Baina, bai hitz egiten dutela, sexuaz bai hitz egiten da, eta horretara goaz, ez? Eta honekin, adibidez, zuk esaten zu, ez? Zen puntutaraino reprimitzen den esaldia, sin más. ¿Cómo practicar sexo en prisión con otro hombre? Primero, cuando la homosexualidad está mal vista, cuando no hay intimidad. Además, después vas a tener que ver y convivir en todo momento con esa persona. Si te aburres de él o si se pone tonto, es muy difícil de cortar. No merece la pena arriesgarse por un poco de sexo. Uste dut pixkat erantzuten diola, ez? Behintzat euskal preso politiko baten ikuspegitik guzti honi. Bai hitz egiten dute, sexu harremanak eta zakitzer barruan ikusiak izan direla eta hola, baina hauek ez eta desioa ere. Berak pentsatzen baldin badu uki dezakeela sexu harreman bat batekin izango da dagoelako desio puntu bat edo gogo puntu bat gero beste gozada ziteko, pentsa. Bai, uste dut ez dela gertzen hemen, baina holako beste esaldi bat dago ere esaten duena, joder. Zu barruan, badago bat, esaten duena, hemen daukadala. La tensión sexual es muy notoria, todos tenemos mucha necesidad y eso se nota mucho. Eta honekin batera batek esaten zuen. Eske, gartzelan, izugarrizko gorputzak daude. Eta orduan, zaude momentu oro, zuri mutila gustatzen daizkizu, eta zaude momentu oro, inguratuta, izugarrizko gorputzaingatik. Orduan, zaude momentu oro estiratuta be bai. Bale, baina, klaro, hor ere kontrolatu behar zea.
ez? Eta, bueno, pues, frenoa jarri, eta uste dut gainera, ez nago oso seguro, baina uste dut gainera dela, gero esaten duena, cómo practicar sexo con otro hombre en prisión, si luego es un marronaco esto elegante. Ez? Eta orduan esaten du, eske egia da, izugarrizko gorputzak daude, eske zaude momentu erestitatuta, baina ez du konpensatzen. Orduan beti dago reprimitzeko joera hori behintzat, preso politikoen kasuan, eta preso politiko hauen kasuan. Hori ere importantea da esatea eta azpimarratzea, nik 6 preso elkarrizketatu ditut. Kolektiboa oso handia da, eta azken urteetako kontatuta, ez bakarrik gaur egun daudenak, baizik eta azken urteetan kartzelatik pasatu indianak, eta pertsona bakoitzak bere historia izango du kontatzeko, hemen daude 6, edo 6-ren zatitxo bat. Orduan hori ere importantea da, hemen dago, zertzela da batzuk, hasten direnak, eta oraindik lan handia gelditzen dena guzti honekin. Represio hitza erabili duzu eta enako nintzen. Hain justu, daukagun ideia kanpoan da, gizonek izan dutela reprimitu dispresioa, horrekin dutzen dira gauza askotan, orduan nik uste dut, ez dakit hori nahi, baina egaz maikuan ere motiv batek itzein zuen honetaz, ez da, desio hartzen zituela horretzari da hori bera askola eta nik ulertzen niona ezen egin beste represioa, zen regulatze bat, kalkulo bat, eta iritzen zait hori oso interesgarria dela injustu maskulinotasunaren ideia hegemonikoa futzeko. Pentsatzeko ez gizonek ere kalkulo hori egiten dituzte, erabakitzen duten ez gizonekin edo emakumeekin, ez da. Orduan ikusten nik beste dimentsio hori azpimarratuko dut. Igual represio puntu bat ere gongo da, ez dut nabukatzen. Baina da bai, kalean ere egiten dugu, ez da. Momentu batean saltzen zaren eta non ez, igual ez dizu merezi eta nahiz eta desioa egon, ez dela emoten du, desioa dagoenean berrego horrek txortan egin. Orduan iruditzen zait, hori erabili daitekela gurtzeko gizontasun hori edozein momentu dut daude prest txortan egiteko ba ez. Guztiz ados, eta gitzetek izatekela hori oso interesgarriatik ere aztertze eta gero zut ere, ez dakit. Kartzela dela leku bat, regulatzeko sexualidadea ikuspegi horretik oso erraza, porque, ez dakit, desioa edukitzea, zure desioa garatzeko eta desioa incluso jakiteko non dagoen zure desioa, eta da oso leku arraroa. Ni egon izan denboran, desioa neukan beste leku bat. Zegoen zentroan, zegoen ezakin non, baina ez zegoen hortik, ez? Nire kezka nagusiak ez ziren horiek, ziren igual beste batzuk, nahiz eta hori ere momentu ezberdinetan agertu, Baina gero uste dut, hori dela hildo bat, eta gero nik uste dut badagoela hildo bat, pixkat igual zuk esaten zenenaren aritik, eta ulertzen nahi dut, ez dakit, nire kasuan behintzat, oso zaila zela eramatea preso politiko izatearen, identitate hori eutxi behar. Eta hori zen oso gogorra, zen modu negauzbik, kartzelan ematea zen gogorra, baina preso politikoaren etiketa hori edo horren babespean bizi behar izatea ere oso gogorra zen. Ze gauza batzuetarako erabilgarria zen, praktikoa zen preso politikoa izatea eta kolektibo batetako kide izatea. Baina orokortzen zintuen eta homogenizatzen zintuen, eta gainera rokatzen zintuen egoera batean espetxearen aurrean de konfrontazion permanente. Orduan, halako kasuetan, preso politikoaren hegemonia, irudi hegemonikoa, pixkat den egin duzunek, gaztea, gizon, heterosexual, eta homogenizatzen zintuen pixkat emakumeen kasuan ere, emakume gudaria, serioa, beti politikatzen egiten duena, heterosexuala, superaplikada, superordenada, gauza batzuk ere bai edo bete behar batzuk, batzutan esaten zen hori, kalean podia hacer mis escapadillas, nahiz hori ere neukan gainean, baina me hacía mis escapadas eta era desordenada, era no sé qué, baina hor zailagoa da, orduan egia igual pixkat
hori, etiketa hori mantendu eta horren menpe egon behar izateak batzutan bai daukala zerikusia, reprimitzearekin, praktika ez normatibo jakin batzuk behintzat, nire kasuan eta segurazki bakoitzak izango ditu bere bizipenak, baina nire kasuan, iaia hain kartzela bezain gogorra zen, preso politiko horretako partaide izateko egin behar dituen gauza guztiak eta egin ezin dituen beste asko ez. Nik hola izan nuen naiz eta bakit beste bizipen batzu daudela askoz ere positiboagoak zentuetan. Igual uzten, zuke duzun baldera izan, gure nahiak izan bezan, gure buruarian, eta paseran bezan, eskubimendu hori emotiak hartzetan, egin beste eskubimendu. Eta hitz egiten kirimutiekin bai, eta mutiekin, asko lortzen jako, bakoitzak daukan sexualitatea arakatzeko genero ikuspegitik. Lagun bale izatizan. Ez que yo me hacía pajas colectivas a los 15, a los 14, lagunekin. Hor probatu nega, si me gustabas, eta gizera, kriba bat, kriba bat, egin da neukan. Yo no me hacía pajas con los amigas. Y a los 14, a los 15, doa espetxean, ez da hori gertatzen, baina lesioa, gertatzen dozu, ez da batera, unartzen dozu, probatzen aukera, ez dakit, horri be lotua jako da, ez. Osa, gizonek da emakumeak, gure sexualitatea arakatzeko eta bizitzeko espetxe bat parri bat, eta egian dut oso aukera. Jarraituko dugu beste gai batetikan. Oraintxe bertan konturatu naiz, denbora agortzen ari zaidala, eta gauzak bastante ditut oraindikan, orduan batzuk kendu eta saiatuko gara zerbait egiten. Beste gai bat ateratzen dena da bikoteak, kartzelan bikoteak izatearena. Eta, badago, dira bi esaldi pertsona berdinak esaten dituena, momentu ezberdinetan, baina oso lotuta daudenak, eta nik uste dut bereak irakurrita, esate du. He conocido muchísimas consolidaciones y rupturas de parejas en prisión. Siempre he admirado a la gente que era capaz de soportar relaciones en estas condiciones técnicas, mantenerlas durante muchísimos años. Además, a muchos les llegaban proposiciones de chicas que querían comenzar relaciones con ellos por carta. Es increíble. En la calle, en los grupos de amigos, se hace un plan de solteros y se busca novia a quien está en prisión. Con las mujeres no pasa tanto, y con los homosexuales tampoco. Así, potochón de frase, sin más. Baina bai, nik uste dut dena saltzen duela, bi esalditan dena saltzen duela. Azteko, ni lehen jarri duzuen barrura begiratzeko lehioak emakume hau. Que con una relación de, bueno, nien zintudan asko maite, no sé, pues... Así, deskuidoan, Eta eman ditu kalean, urte pilo bat, 3 seme alabakin, bisitak. Bera, lan egin behar izatea dena egiteko, gero etxeko lana, klaro. Umeen zaintza, presoaren zaintza. Ez daki zenbat 100 kilometro astean, edo hilabetean, edo barruan daukasun bikotea, zaut. Ez un marron, bikotea barruan izatea. Eta gainera niri gustatu zait, gero puntualizatu du, baina gustatu zait esan duenean, bueno, con un hombre que igual tampoco te aporta mucho. Eta hori mantentzea, hori militantzia bat da, baina izugarrizko militantzia eredu bat da hori. Eta gudariaren imaginario guzti horretan ere, jende guzti hau ez da agertzen, eta niretzat iruditzen zait egiten dutela herri honetan egiten den ekarpen handienetakoa. Emakume hauek, kanpoan daudenak, etxeraten eta ez dakitzen bat amatxoak, bikoteak eta ez dakitzer, egiten duten ekarpen militantea herri honen alde, da... Eta gero beste esaldia ere, niretzat oso divertidua da, ez dakit zuek sartu zirinetenean bikoterik zenukaten edo ez kalean, baina norbaitek bidali zizuen una karta dizen oie, ni gustatuko litzaidake zuekin harremanetan hastea, gizonei gertatzen zaie, eta nik hau egin dut kalean, lagunei bikotea bilatzea kalean, nik hau egin dut. Baina, que kasualidad, hau egin dut nire lagunak mutilak zirenean eta barruan zeudeneak neska zirenean,
eta neska gehiago izan ditut barruan mutila baino, haiei ez genien egiten plan de solteros. Eta, bueno, hau aterata, zan nuen, hostia, hau egia da, eta nik egin dut kalean. Nik lagun bezala, esan dugu, jode, pues a ver si le buscamos chavala a este. Hori egin izan dut. Eta, bueno, pues hori ere, zenolako potentzialidadea dukan. Ero familiako bizitak ere, eta, bueno, gauza horiek, batek esaten du, adibidez, que la familia no es de mi misma línea política, pero aún así se han portado muy bien, aun sin entender lo que ocurría, siempre han estado a mi lado. Creé unos lazos muy fuertes con mi padre, nunca habíamos estado tan unidos como entonces. Mi madre, en cambio, no vino nunca a visitarme. No entendía nada y se le hacía muy duro de pensar. Kasu honetan, 6 pertsonetatik, 2 kasutan agertu egin da, batetan ama eta beste batetan aita, ez zirela bizitetara joaten. Eta hori nire imaginarioarekin ere apurtu zuen. Ni neukan imaginarioan gurasoak, kilometroak egiten, semea bizitatzeko, izugarritzko. Eta kasu honetan, 2 pertsonetan hori ez da ematen. Eta orduan nik aurrez neukan imaginario guzti horrekin, hau honek apurtu zuen. Beste kasu batetan, bereziki, justo zen nik imaginarioan neukan eredu hori. Dela, nire gurasoak bizitzari utzi zioten. Bizitzari utzi zioten. Eta bakarrik bizi ziren nirekin egoteko. Niri ez zitzaidala ezer faltatuko, bisita, ez dakit zer, paketea, dena prestatu, dena eraman, dena ekarri, dena prest, dena plantxatuta, ez dakit zer, etxeko usainarekin, dakit zer eta dakit zer bat. Eta nire gurasok hori baino zuten egiten. Honek esaten du adibidez, hori kontatzen duena esaten du momentu batetan, bis batetan moztu izan zuela eta esan zuen. Meira, urrengo bisik ez dizuet eskatuko, zuek esarete berriro etorriko bis batetan, urrengo hilabetean ez baldin baduzue hegazkin bat hartzen eta hegazkinez izan behar da, eta opor batzuk hartzen non baitera. Ezin dena gertatu da, hemen zuen semeak ez dakitzen bat urte kartzelan emango dituenak, eta zuek urte guzti horietan ezin bizitzea semea zaindu behar duzuelako. Eta bueno, ni bai neukala imaginarioan guzti hori, gurasoen zaintza inkondizional hori gertatzen dena. Eta bueno, badaude kasuak, non hori ez den gertatzen. Gero, eta adibidez pasatuko dugu gainetik, baina hitz egiten da ere infantilizazio prozesu bat eta kartzelan. Pasatzen zara izatetik pertsona buru jabe ez dakit zer bat izatera, ezer erabakitzen ez duen pertsona bat. Hasteko, así como al absurdo más absurdo, zure gurasoek edo kalean zaintzan dagoen pertsona hori, edo pertsona horiek erabakitzen dute, inkluso ze kamiseta, ze kantzontzillo jantziko duzun. Orduan, pasatzen zara izatera infantilizazio prozesu oso batetara. Eta hemen, hitz egiten da bebai haserreetaz, nik esan dizuet ez dakitzen kamiseta ekartzeko eta derrepente 7-8 kamiseta ekarri dizkidazue, eta ze egiten dut nik 7-8 kamisetakin, nik bat behar nuen, eta holako gauzetatze hitz egiten da. Hau pasatuko dugu, ze bestela ez digu denbora gehiagorik egongo. Bebai hitz egiten da individualizazioaz. Kartzelak bultzatzen duena dela individualizazio estremo bat. Eta hauek esaten dute, gu kolektibo bat gara, individualizazioa. Eta gu kolektibo bat gara esatu dute, eta orduan guk saiatzen gara denari erantzuten kolektibo bezala. Eta bati parte bat jartzen diotenean, saiatzen gara guztiok erantzuten. Baina preso sozialek ez dute alakorik egiten. Preso sozialak daude guztiz individualizatuta, eta da, kartzelak hori bilatzen duelako. Sistema kartzelarioak bilatzen duelako da pertsonak banan-banan, ahalik eta ahulen, eta haien aurka jotzeko ahalik eta errezen izatea. Eta guzti honetaz ere hitz egiten da honetan. Gero, Leireri ez diot gehiegi zapaldu naiz, gero oso polita da Leireren arratsaldekoa, baina bai hitz egiten da momentu batetan kartzelatik ateratzen zaren momentu horretan, edo kartzelatik ateratzera doazen momentu horretan. Eta ni horrekin ikusten ez direlaren kontu honekin eta hemen justo kontrakoa aipatzen da bai. Eta esaldia ere uste dut asko esaten duela. Cuando salí de prisión tenía la sensación de que dejaba atrás algo, un tipo de relación,
que jamás volvería a vivir y así es. En prisión se genera un cariño, una confianza que yo no he vivido en ningún otro lado. Para mí la cárcel fue la casa de las emociones. ¿Ves? Osa, barruan, eta egoera, askotan esaten dugu, egoera kaskarrenetan, elkarrekin bizi izan egoera kaskarrak, asko batzen ditu pertsonak. Eta barruan, pues igual batzutan ez duzu erlazio izugarria ondokoarekin, ideologikoki ere igual zaudez dakinun, mobidak eta ez dakit zer, baina pertsona hori zure egoera berdina bizitzen ari da eta horrek izugarrizko erlazioak sortzen ditu. Pertsona honek, gomendatzen zidan, lortu ez dut, orduan norbaitek lortzerik baldin badauka, maravilloso, gomendatzen zidan ikustea abian prozesuaren baitan preso politikoek egin zuten, preso politiko horiek egin zuten prentzaurrekoko argazkiak ikustea. Ez prentzaurrekoa bera, baizik eta jendea prentzaurrekora sartzen ari denaren argazkiak ikustea, zen olako besarkadak, musuak eta maitasuna zegoen momentu horretan ikusteko. Ez da esate dute, ezki preso politikoen artean kalean gaudenean ere, ezki maitasun hori pilo bat nabaritzen da. Eta ni nengoenan, eta ja justu hau hasita geneukan ja, eta orduan hori zeukan buruan, eta nengoenan, prentzaurrekoan, eta nengoen esaten, hostia, ezki hau izugarria da. Ezki joaten dira, eta besarkatzen dira, eta musukatzen gara, eta ez dakit zer, eta dena da maitasuna. Eta erlazio tipo hori, igual askotan oso zaila dela, kalean gaudenon artean, edo beti kalean egon garenon artean, eta kartzelan egon direnak, badaukate, la casa de las emociones, y una sensación que jamás se volvió a repetir. Eta iruditzen zait oso polita ere, erlazio afektibo horien artean azpimarratzea guzti hau. Eta ja, amaitzeko. Eta horrela ja, bai, ondo. Badago pasarte bat, pixkat etorkizunari begiratze, lan hau ez da hemen amaitzen, intentzioa da lan honekin jarraitzea beste gauza batzuk egiten eta gai honen inguruan. Eta badago pasarte bat, hitz egiten duena ezker abertzaleaz, evoluzioaz, lehen ere hitz egin dugu kartzela kalearen erreflejoa dela, eta EPPK ezker abertzalearen erreflejo bat baino ez da. Eta ezker abertzaleak ematen dituen eztabaidak EPPK-an ere bere eragina badaukate. Eta orduan, holakorik ere esaten dute, ez? Adibidez. La cárcel no es más que el reflejo del exterior, y el EPPK el reflejo de la izquierda abertzale. Habría que ver cómo se pensaban las cosas en los 80 y ahora. La izquierda abertzale siempre ha tenido un planteamiento más abierto ante estas cosas, pero en nuestros tiempos de esto ni se hablaba. Ha habido una evolución. Honi esaten du, 20 piko urte barruan emandako pertsona batek. Beste batek esaten du honen inguruan. La izquierda abertzale ha tenido una evolución, gracias a la lucha ideológica. Los hombres también han tenido que tenerla. La gente en prisión ha tenido más tiempo y más calma para hacer esta reflexión. En general, no reproducimos los roles machistas que se dan en la sociedad, aunque en prisión a veces nos sentimos obligados a reproducirlos. Esta es nuestra contradicción. Dentro cada vez queda menos gente muy mayor. Creo que es el momento para hacer una reflexión mucho más fuerte sobre este tema. Eta orduan honek ematen du aukera, edo behintzat niretzat izan zen gainera, azken momentua, azken segunduetan, ja en el tiempo de descuento atera ziren gauza batzuk. Ja, con la grabadora apagada. Gauza hoberenak ateratzen dira beti con la grabadora apagada. Eta hau atera ziren momentu horretan. Eta niretzat badira motivazio bat planteatzeko, ezker abertzaleak prozesu feminista baten barruan kokatzen da momentu honetan. Espero dezagun prozesu feminista horrek izugarrizko fruituak ematea ezker abertzaleko militante garen guztiontzat, baita gizonezkoentzat ere, eta bereziki gizonezkoentzat gaudela años luz guzti honetan. Eta orain da momentua ere, EPPK barruan, olako eztabaidak zabaltzeko eta emateko borroka ideologiko bat militantziaren barruan. Orduan, honekin bukatzeko, orain zer hori dago mahai gainean orain, prozesu feminista guzti horretan ekarpenan txiki bat egin ahal izatea dago mahai gainean. Orduan, hau saiatuko gara konpartitzen kalean dauden beste kide batzuekin, ezin izan zutenak parte hartu, baina guretzat interesgarria zena parte hartu izana guzti honetan,
saiatuko gara haiekin konpartitzen, eta gero saiatuko gara dituzten zailtasun guztiekin barruan zerbait gutxi bada ere eztabaidatzen guzti honen inguruan. Orduan hori da helburua. Eta gero, nik egia esan, eta hau prestatuta ekarri behar nuen, eta galdetuta ekarri behar nuen, baina badakit bazegoela edo badagoela ideia bat, eta inkluso lantalde bat ideia daukana, olako lan bat egiteko EPPK-ko emakumeekin eta hausnartzeko EPPK eta feminitatea eta nola bizi den kartzelan bizitzea emakumea izan da. Eta niretzat izugarrizko ekarpena izango litzateke hau konparatu ahal izatea horrekin, ez? Eta ikustea gizon izan da nola bizi den kartzelan eta emakume izan da nola bizi den kartzelan. Eta guzti hori EPPK-ren barruan ere hausnartu ahal izatea. Eta horrekin ez dugu denbora askorik, baina norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, aurrera. Lau, baina, lehen esan duzun hori kartzelak ere guztien bizizula, hori ematen du emozio autentikoenak askotan hor ematen dira, ez? Eta ni, uste dut neurri batean baietz, baina uste dut ere bai nik behintzat saiatu naiz hori gero matizatzen, ez? Ez dakit nola esan, kartzelan bizi izan dituzun loturak eta esperientziak oso estremoak dira, baina ni bezala egin gara sprint, ez dut egin maratoia, egin dut sprint, egin gora gutxi egin dut, gero el maratón tengo fuera, ez dakit nola esan. Orduan, pixkat ere kanpoko, barruko horri ematea autentizitatea, hori da benetakoa eta bestea ez da. Nik pixkat hori, ni daukat horren inguruan horrek sortu bizitere kontraesanak, ez? Eta uste dut, nik harreman intensonak ez dut barruan egin, kanpoan egin ditut, ez dakit, ez badagoela horrelako mistika eta badakit nire ondokoen bizipen asko norabide horretatiak direla, kasatea izutetia nik. Kartzelan bezala gero ez dut laguntasunik eukiko. Zilegi da eta hori da bizitzeko modu bat, baina ez da batak ez da. Zegera nik uste dut ere, nire kasua ez da batik, ez? Eta nik harremanik autentikoenak ez ditut kartzen, kanpoen eta hori, pixkat hori matizatzea. Nire gozat, esan duzunean aipatu duzu ez, nola emakume hemen irudi hori ez dagoela izatezala hartzen, ilunterian ninguna mutari baten inguruan ez dela emakume bat, ez, kriseiu batekin, irudi hori ez dela agertzen. Eta bai esan duzu ere bikotekideek, ez, egin dezaketen lan hori eta nik, hausnarketa kontraesana sortzen zait, bideo horretan, nire esperientzatik abiatuta, nire ingurupen esperientzatik abiatuta, nola, eta gainera ipatu dozu, batzuk idazten dute hori, bikote, nahi duzurekin harreman bat izan, nire nola gazten muturrera, eta nola erabaki konstiente baten bidez, ia zilegia den edo onartuta dagoen inguruan, erabakitzea atzilotu zaituzte, baina ni ez naiz gai sakrifizio gorea honetan egoten duen, esakitzen bat urteetan, eta autu hori egitea, nik ez dut zurekin jarraitu nahi. Orduan erabat desertifikatzea, beste putara eramatea, eta ia onarpen sozial hori edo behartean, nire inguruko esperientzatik abiatuta, sarekada askoren tartean lagun baten bikotekidea atzilotu zuten, eta lagunak erabaki zuen ez, ezin zuen egoera horretan egon, eta gainera berak zituen beste plan batzuk, beste proiektu batzuk hemen eta Euskal Herrian ez, eta ez ziren akituko. Orduan, nola lagun bati ez, esaten bat diozu ezin hemen geratu, nago gaizki pasatzen, ez dut egoera hau sostengatzen inondik inora joan behar dut, baina zaitez. Baina horrek
nola hartzen duen edo egoera hori ingurako hartzen duen, eta ze gauza dauden hor lantzeko, ez? Baina nola joango zarela, edo... Emakumean. Bai, emakumeak erabakitzen du alde egunak. Dagoen gizon. Hori da. Orduan nio, ondo dagoela hori ez, baina nik erabagoen duk ere beste puntara. Niolako kasuak ere ezagutzen ditut eta errepresio soziala ere ezagutzen dut kasuak. Hori da kontua, ez? Klasemelako lanketa dagoen egiteko eta bai, badirudi atzerotzen bazaituzte, mito edo romantizismo horretatik ez, horren duzira dut. Baina, bueno, igual erabakitzen du pertsona horrek positera posible bada, ez naiz egoera hori entzen. Eta guzti horrekin, iazko zuen interbentzio horrekin eta bestien kontu horrekin eta zai dago amaren ideia guzti horrekin, horrekin ere apurtu behar da. Eta nik esan dut, iruditzen zaidala, izugarrizko ekarpen politikoa egiten dutela pertsona hauek, baina iruditzen zaidan bezala beste autu politikoak hartu dituzten beste pertsona batzuk ere izugarrizko ekarpen politikoa egiten ari direla. Eta ez dakit gaizki esplikatu nahi zen eta ez nuke nahi, eta uste dut ondo ulertu egin dela, ni ez nago hitz egiten emakumearen papera hori denik, hori izan behar denik, inoraz ere. Baina hori, gure imaginarioan izaten ari da, eta orduan pentsatzen dut horri ere garrantzi bat eman behar diogula. Askotan horri ez diogu garrantzirik ematen. Baina, beste autu politikoak hartu dituzten beste emakume asko daude, eta horiek ere, eta gudariaren iruditegi horretan ikusten ez ditugun horiek, baina horrekoan Mikel Antzak elkarrizketan aipatzen duen hildako bakarra Lutzi hori goitia da Otxandioko gudaria. Horre ere, askok eta askok beste bide politiko batzuk ere hartu dituzte. Kuriosoa da, porque ez emakumeen artean gertatzen da gauza, zirrikitu horikan sakontzeagatik. Baina gure artean, eta ni nire kasuan ere bai, baina replikatzen dut beste bi kasurekin ere emakume zen da. Ez da genituen guk harremanak. Gizon bat prest gure gana etortzeko, eta egin dut papera. Así etortzen eta esan, oye tío, yo no... me pides que salga con no sé qué, con no sé cuál, que te llame, que te escriba diciendo maite zen. Tampoco te... Orduan, egiten zenuen horrelako ariketa praktiko ez daki nolako bat, eta esaten zenuen, pues como no estoy enamorada, no... Pues entonces, esango jo, ez etortzeko gehiago. Eta hori, emakumeen kasu, mantendu beharrean eta... Pues igual kontrakoa egiten, en plan de... Ez zaitu gehiago. Gire esaten dut ze, daudela ere, mota guztietako ariak ere bai diretzeko. Adibidez emakumeen kasuan beti da bestea zu baina okerrago dagoela, eta zaintzaren ikuspegi horretatik. Eta nik uste dut horre ere, jak ez nago maite minutan nola egingo diot, onaino etortzea, paketa prestatzen ordan utziko dut, hori, eskagien ondo datorki, hilean behin bizbatatu bitzea ondo pasatzeko, baina ez ematen du guztiz maite mindu egon behar duzula, bestela sakrifizio handi egia dela, ez? Eta orduan, preso sozialen inguruan egindako ikerketetan ikusten da, emakumeek beti pentsatutela beste dela okerran dagoen orduan. Zu bali mazara kanpoan dagoena, barruan dagoena zu baina okerrago dago, eta horre ematen dira, ez? Espetxe txiki bat ere ikitzen duzu zuretzat, eta zure bizki egon behar duzu, zeintzen egon behar duzu, eta bar. Baina zuzendan barruan dagoena, kanpoko okerrago dago. Zen, karo, hona etortzea, hilabetero, paketak prestatzea, zenbat zintu barruan, orduan, okerrago da harreman heterosexualetan. Orduan, horre ematen dire kontuak. Eta gara adibidez, nik horre ipatu iruditegi eta zeipatzen ari ginenean, niretzako barrura behiratzeko lehioaken iruditegi baten apurketa ematen da, zenbait mito romantikoa apurtzen duela, baina ez du apurtzen ondoan dagoen emakumearen figura hori, ez? Eta nik bai uste dut badela garaia neska hauei, emakume hauei ahotsa emateko, zen, nik tesin hori nuenan elkarrizketatu nuen pare batek harremana ustea erabaki zuten, ezin zutelako egoera horretan harremana mantendu, eta izugarrizko zigor soziala pairatu zuten. Herritik alde egin behar izaterainokoa. Eta beste baten kasuan,
espetxean zegoen neurriak jarri zituelako hori gertatu ez egin, ez zen ez gertatu, baina horre asko dugu lantzeko. Eta kontrara, gizona denean dagoena neskari bisitak egiten, mitifikatzen dugu irudia horitza zego munduko mutilik jatorrena dela un crack, que amor de tío, que suerte, que maravilla, ez? Betuzu, eundarte emakume hori egiten, baina beraiek ez dira crack batzu. Eta hori ere asko ematen da. Eta harreman usten baldin badu, ulertzen dugu. Zer noski, beharrak ditu. Eta hilabetean behin txortan egitea, gutxi egia. Ez, beharrarena eta desioarena, nazi dira nostraz. Iritzi izate hori, ez dugula Euskal Herrien desertzioaren edo desertzioa egiteko eskubidea. Eta bakesaleen mentalitate emakume bat egin duela gutxi txarri dara. Eta esaten zuen oso importantea dela ez da eskubide hori, eta hemen oso gutxi dugu. Intsuizioa gara desertzioa ez. Eta azken batetan hitz egiten ari garena dira desertzio maila desberdinetan, ez da igual aktivismoa iztea, baina horren ustez ideia hori ere oso importantea dela. Gaur egun ere, ez da esaten ari gara gauzak aldatzen ari direla, ez da beste aldatzen ari direla, zirkulo batzuk bai, igual, ideia batzu dugu ikuskatzen arrazago joan behar gara, mito apuntuko imaino gehiago da desertzio, da, ezetz. Honi ezetz, ez da eta horrek apuntzen duen ari. Igual bilatzea behar gauza potenteagoak esateko ezkego, zuzak hori izan zaitez eta ez da zerretatzen euskalduna izaten gabetuko zuzuen. Hauzu duzu, ezetarekin gizonezko eta emakumezko eman berdinena figura bidez. Ez, baina ez nahi figura hori ez da, desertoria. Traidoriaren figura bai landu, sufritu dugu zerrietan, traidoria, desertoria, zentzu positiboan ez. Baina, niri momentu batean, aipatu duzunean, dela garaian pertsona itxia bera direla, ez? Eta, rudarien sortze horrek behar izan duela, sentimenduak erreprimitzea eta bat. Ni hor, mundu batean ez nago ados, eta askotan esan dute, emozioak kokatu ditugula, baina gero, momentu batetik aurrera uste dut ez dela horrela. Ez ditugula kokatu emozioak eta hain zuten, gorputko tortuak behar izan ditugu, baina gudarien mistika opika honen guztiak behar izan ditugu emozioa, sakrazioa, idealizazio puntu bat, amorroa, nostalgia. Orduan ez dut uste horren bestera emozioak kokatu ditugula o sentimendu gabeko gorputzak izan garela, baizik eta ez dela ningún konstiente batean, ez direla problematizatu, generoaren arabera banatu direla, ez? Batzuk ez ditu zaizkigula emakumei, beste batzuk gizonezkoei, baina uste dut mantra hori errepikatzeari utzi behar diogula momentu batean ere, emozioak egon dira eta hortik elikatu da aparatu guztia. Nire esperientziari espetxetik pasatakoan ez ere, bizan nola bide horretan, eta lehenengo zatiak asko ikutu nago horrenik, batean, emeretzurterekin espetxeratu da izan nintzen, eta ni prozesu guzti hori, gogoltzearen prozesu guzti hori, bizi izan dut, orain distantziarekin ikusita, ez dut eskerra. Bizi irauteko. Baina egia da era berean, ni oso garai oso urte ezagit diren sentimentalak edo oso beteak edo dauzkadala, baina ni apurketa bidez idea izan zen ondoren, espezifikatzerakoan kondena beteta orduan izan zen ez. Bale, jazta eta orduan bai egon da, oso garai gogora zentzu horretan eta gorputzean asko
nabaritu nuen eta eskualdatu nuen gorputza. Baina era berean, emozio guzti horiek bizizan ditut eta hori fraternitatearen horrekatzean guzti hori bizi izan dut eta modu batean hori autentizitatearen eta orduan eta egitidezako da denetarik prozesu hori nire txurterekin gogoratzen dut, nire lehenengo gaua espetxean ziega barruan hijo de puta, mañana te vamos a matar en la ducha honi aurre egiten, asmatu behar dut eta asmatu nuen. Nola, euskarako rata bat izugarria egiten, baina era berean, guztiak, espetxean asko izango, baina negarra egin dut eta nire batekin agurtu behar izan aizen edo eraman duten bakoitzean, nire horretan negarra egiten nuen da hostia. Orduan ez darik, nire zago denetarik oso alde batetik horrekin nago, baina batetik bai batu parte bat nirea eta ezan dut modu zorionak, bestela ezin izango nire bako horrekin, etekien. Nire esperientzia izan da denetatik. Denbora guztien dagoak, baina izan itzen duzuna, eta orain da, esan duzunarekin eta gauza bat eta bakuntzak zelan bizi izan duen, eta nik uste dut, realidadea kontatzen ari garena, baina askoz komplexioa badala, eta nik komplexioa hori eta diversidade hori iruditzen zain la leche, eta hori da nik uste dut nahiko nepena esan dut, baina beste gauza bada, relatoak, kontakizuna, kanpora begira egin duguna, gure artean egiten duguna eta bakoitza bere buruari egiten duguna. Osa, daude maila ezberdinak. Iruditzen zait, importantea dela ezberdintzea. Osa, bizitzeko era horiek eta zer duen kontakizunera. Eta nik uste horrek ematen dugula, bai duen kultura politikoaren berri, bai herri honen kulturaren berri eta genero egoeraren berri eta bat ez. Salto horretan, ez? Ez dakit, ez? Dibitzen zain, hor dago lanarra, dantzertila bezala, ez? Zer kontatu batak eta zer ez, eta daude idatzi gabeko arauak. Zer esan alden eta zer ez, eta ikustut Euskal Gatazkan idatzi gabeko arau hori, idatzi gabeko arau asko hori dela funtzionatzen, ez? Eta adibidez, leheko izango dela, ez? Nik entzun kritika bideo bat, dokumental horietan agertu diren pertsonekiko, da, hemen, prozesua kolektibotasuna, individualtasuna, que es valor de mujeres, que no, es que la cultura política o gusto de las citáticas, edo nortu ezilegitasuna kontatzeko historia, bera sufrimiento, metrometro, errezitia zuen, olako kontuak ez, edo bizipenena ez. Claro, ez oso gutxitzen egiten da, kideen arteko linetaz, eta hemen oso gatazkatu etaz, ez, adibidez. Eta, evidentemente, uste dut, eskudekazonen badera dela, badautela, baina hori relatora, nonbaiten erabakida ezin dela pasatu. Ez dakit, hori nik uste dut, bizitakoa eta zer egitetzen den, bide hori dela bereziki, ez dakit, niretzat interesgarria. Gero aziz gero bakutzaren bizitzen, hor dago, ez dakit, ez da izan behar, ez dakit. Aureziak relato ofizial hori apurtzen du. Aurrezia badin bada, serdea, mina, eta horiek konzoi guztiak daudenak, bai. Horiek ezin dira kontakizunera pasa, ez? Osa, relato ofizialera pasa, orduan, eta horrek ze sortu duen ere bai, hori zentzu guztietan, relato aberasgarriago bat egiterako orduan, zitugolako kontatzen gauza guztiak, edo bakarrik kontatzen da parte jakin bat, ez? Baina horrek ere
psikologikoki eta nik uste dut gerora kartzelatik ateratzen zarenean, uste dut gero itzen gogo laurretatzen, horrek usten dizuna da, unas kosturas, josi gabeko kosturas, eta hori Niretzako adibidez, gako bada zuk esan duzuna. Espetxea hitz egiten dugu, espetxealdiaren urte hori ez dugu, eta iruditzen zait guk geuk ere, relato hori eraikitzen dugunean amaitzen dela ateak zabaltzen diren momentuarekin. Eta nik askotan nire bizitzan, ateak zabaldu ziren momentua kasi gogorragoa izan zen hortik aurrera etorri zena, eta landu behar izan genuen guztia, eta gatazka guztiak, dena, askoz gogoragoa izan zen. Eta horretaz ez dugu hitz egiten zen dator, haulezia momentu handietako bat, apurketa momentu handi batzuk bilakatzen dira horiek eta niretzako oso importantea da, relatoa ekitzen hasten garen momentuetan ere, geroko horretaz, kasi geroko baino niretzako askotan ez da dena. Uste dut moztuko dugula, denboragatik, ze gero hiruretan bueltan egon behar gara. Bueno, baskaldu, ez dakitzen bat. Ez, ordu batetan amaitzen zen, berez, eta hiruretan bueltan. Ordu moztuko dugu, orain badokagu hitz egiteko aukera, eta aurrera. Eskerrik asko.